Nundik hasi? Lehenengo gauza bat argitzeko. Kontzerta hori buruz itzaitan ari ginean, edo bazaion diruari buruz itzaitan ari ginean, itzaitan gara ez aurrekontu buruz, akordioari buruz. Eta nola zigoan, Alderdi Popularrak sartu dituen zuzenketen diruaren parte bat. Eta ze eskola kontzertatuaren kontzertatura zijoazten. Baina azkenean asuntoa da, naiz eta datu horiekin guk eztabaida izan, gauza da, hizkuntza publikoan, momentu honetan, barrakoietan daudela. Oraindik eskolak eta horregatik guk egiten dugu kritika. Oraindik hizkuntza publikoan ez delako inbertsioa egiten uste dugun nahikoa. Baina zu sartu zea berdintasunaren azterketa bat egiteko eta nik uste dut hor bai badagoela asko eztabaidatzeko. Adibidez hitz egiten segurtasun sailari buruz eta nola aitzindariak diren berdintasun politiketan bitu. Gauza bat izango dizut. Oraindik Arkauteko Akademiak ez dauka legez derrigorrezkoa dan unitate administratiboa martxan. Duela 10 urte dekretu bidez derrigorrezkoa da unitate hau martxan egotea eta oraindik ez Arkautek ez dauka ez martxan ez da ere aurrekontuetan sartuta gutxienez datorren urtean martxan jartzeko. 10 urte eta geroago. Duela bi aste egon ginean Legebiltzar honetan eztabaidatzen Ertzaintza ez zegoela prestatuta gorroto delituei aurre egiteko. Zuen sailburuak esan da. Ertzaintza ez zegoela prest gorroto delituei aurre egiteko. Eta horiek dira politika aitzindariak. Akademian legeaz betetzea edo gorroto delituen aurrean ezin daitekela ondo aktuatu. Baina ez bakarrik hori, baizik eta zuk ez egin duzu ere tresna honeri buruz, analizatzeko segetatzen den zindan genero impactua Ogasun Sailaren bidez. Ba ezke, egon dira, departamentuak edo egon dira, adibidez, segurtasun departamentuak, ez dituztela bete formulari hauek, eta ez dakiguna zein den impactua. Ez dakigu, ze kompromesua dago gobernu honen partetik aurrekontuetan ikusteko zein den impacto generoa, ez badira betetzen badauden tresnak hau jakiteko. Nola jakingo ditugu guk datu errealak? Aztertu asko aztertu dugu, baina goza da zuk zeure azterketan esaten duzu transversala dela zuen aplikazioa berdintasun politiketan. Transversala izateko izan behar da ehunaren impactu positiboa aurrekontuetan. Eta ez gauza konkretu batzuetan, subentzioetan, edo konbokatorietan, eta gainera zuk esan duzun bezala, leku batzuetan jartzen, se tendrá en cuenta no garantiza la realización. Se tendrá en cuenta no es un compromiso claro ante la aplicación de políticas de igualdad en este tipo de convocatorias. Eta hori oraindik ere hor esfortzu handiago bat egin behar da. Eta ez da hori bakarrik ere, baizik eta gukia eskatu dugu duela asko, zeintzuk izan diran, departamentu askoren aktuazioak berdintasunean azken urteetan, eta oraindik ez ditugu erantzun osoak jaso. Beraz hor argi ikusten da oraindik zein den gobernuaren konpromisoa berdintasunarekin eta bere aplikazioarekin. Baina gero, sartzen bagea, zuke, eta azken datua, azkenean, zuen datuen hartuta edo sail honetan hartzen badugu datuak, pasaren urtean 22 milioi jarri ziren eta aurten 21 milioi. Hau da, milioi bat gutxiago. Baina, industriaren inguruan, zuk ere hitz egin duzu, Enkarterrin orain martxan jarri den planarekin. Zer gertatu da hor? Zer esan zuen beste egunean Zallako alkateak? Zer nolako adostasuna dago plan hori martxan jartzeko han dauden erakundeekin? Eta zer nolako neurriak hartu dira? Nahikoak dira han hartu dira neurriak? Nahikoak dira? Danak pozik daude? Orain momentu honetan krisi handia duena, Zel enpresa dela eta Zallako udaletxak ondo dakiela zebertatzen ari dan, eta kritikoena agertu da plan horrekin, kritikoena. Ez da hori bakarrik, baizik eta sartzen bagea, zeuren industria politiketan, eta zeuen datuak hartuta eta zeuen proposamenak hartuta, esan diguzute, bai enpleguan, bai industrian,
2008 arte, 45.000 lan sortu nahi dituzutela. Baina eski krisiaren baino lehen, 70.000 jundira. 70.000 postu gutxia, lan postu gutxiago daude. 25% nahi duzute izatea industria, barne produktu gordinean. Baina krisi baino lehen, 29.9 esan. Hori da, guk nahi egun proiektua, 25% geratu? Zer, zerbitzuen onurarako, edo nahi dugu 29.9 izateko industria geure barne produktu gordinean. Eta azkenan zegertatzen da, ez badagoela inbertsio indartsu bat, ez badaude aurrekontu batzuk, enpleguan inbertsioa egiten dutenak, edo garapen ekonomikoan inbertsioak egin dituztenak, ez dira, ez helburu hauek beteko, ez kalitatezko enplegua izango, eta ez dugu inoiz berriro izango geure industria 29.9. Inoiz ez horrelako inbertsioekin. Baina,